Gaur, insistitu nahi dugu orain arte egitu ditugun datuekin, datu epidemiologikoekin, datuak hor daude, edozeinek irakurri ditzake eta frogatuta dago lotura dagoela gaixotasunak eta erraustegiaren artean. Eta gaur adierazi nahi genuen horretaz aparte, txosten gehiago ateratzen ari direla 2016 agertu dena bezala eta ikusten dela konkordantzia mantentzen dela. Eta gainera, ikusten dugu behin eta berriro argudio desberdinak ateratzen direla, esaten CO2 maila oso altua dela, edo oso kontrolatuta egongo dela isuri maila, eta hainbat aditu ekarri dituztena diputaziokoek, hitz egiten dute ikerketa toxikologikoen inguruan direla isuri maila kontrolatzen dutenak. Eta guk gaur adiratzen nahi genuen, ikerketa toxikologikoak ere begiratu ditugula, eta zabalgarrenik emandako emisioak ikusi ditugula, eta oso datu kezkagarriak aurkitu ditugula. Aldeatetik zabalgarben arsenikoaren maila areagotu dela ikusi delako, eta hori OMSek esaten du gaixotasun askorekin daukana lotura. Eta baita ere ikusi da, onartuta dagoen emisio maila maksimoak, betetzen konparatuta pertsona batek egun batean jaso ditzakeen maila onargarriekin oso handia dela. Izan daitekela, pertsona batek jaso dezakeena onartuta dagoena, 1.800.000 helduk jaso dezaketena egun batean, edo 3.700.000 umek jaso dezaketena egun batean, hori dioxine eta merkurio hori dagokionez. Gainera, egiten den kontrol maila ikusi dugu eskasa dela, ze egiten da hiribiaretik behin eta kontrolatzen diren partikulak dioxina mota batzu dira eta metalastun batzu, baina gauza asko ez dira kontrolatzen. Eta esaten digute ikusten dutenean isuri maila legetik areago doala, edo isuri maila altua dela, zergatik dutela gelditzeko, baina ikusten duguna da ezingo dutela jakin. Egiten badituzte kontrolak hiribiaretik behin, eta hori oso kezkagarria iruditzen zaigu. Eta horregatik, beraiek baten dituzten datuei pixkat kontra jarrita, gaurrean egin duen datu horiekin gure kezka adierazi eta esan datu hauekin ardura printzipio aplikatu behar dela eta erraustegia ez dela eraiki behar.